Ernaiko zazpikide inputatuta gaude ustez terrorismoari gorazarre egitea leporatuta, eta aste honetan Periko Salagarriak, Mikel Baton eta Enion Handak audientzia nazionalean deklaratu beharko dute. Diogu ustez terrorismoari gorazarre egitea, Guardia Zibilan txostenari begiratu bat ematea nahikoa dalako, benetako intentzioa ernain kriminalizazioa dela, ernainen aurkako kriminalizazio kanpaina bat jarri dutela martxan, eta zentzu horretan beste behin ere argi geratzen dela, Espainiako gobernuak ez daukala inongo intentziorik gatazkan konponbidean urratsik emateko, eta soilik gazte antolatuak izateagatik eta Euskal Herrian eta gazteriaren eskubideen alde borrokatzeagatik inputatu nahi gaituztela eta kriminalizatzen gaituztela. Zentzu horretan gure elkartasun guztia adierazi nahi dugu Perikori berari, guretzat eredu bada, bere borroka eta bere ibilbide militantea, eta ostegunean Madrilera berakin batera joango gara inputatutako guztiok, berari elkartasuna adierazten.